alatxik kasi nuenik Zeuzer sakona hoesan naita burratu ez besterik lekutan egun gonintzen nik Irratia biztuta gau batzataren nuen eta kainuak itxututa Ez da posible, zein liteke Dona honda, hau bakaren behan Ez da posible, zein liteke Gabe goizaldian behaldian abil baina peria Agintu euneroko partia berrogeta zondigarren josu dutela rapatu Gero betatzeko zena orduan zene gasmatu Gertako zutu zein liteke Bona onda hau bakaren behar Ikasi nuenik Zeuzer sakona huesan naita burratu Ez besterik lekutan egun gorintzen Irratia biztuta gau batzataren duen Eta rainuak isotuko